Zera, ogi eiteko eta ora maia edo. Bai. Hori zein zen? Ero maize esaten gentzen. Eta ero maize horre goten zen. Horre goten zen. Bai. Zer gehiago goten zen hor? Bueno, gero garrimintzak esketxeko zera. Garrimintzak esketxeko lako taket bat. Uzkila bizen zera. Koraina eta txurde, trastik esketxeko zera. Gero txarzitzeko maize. Bai, olako bai gogorto bat, luzenga bat, baina mai raru, han esken dukaten zen, bajutu ezan. Mai bajutu bat, eta, bueno, hor lodi bat, aldenik alden da, hainka gogorrak. Han itxen gendun txarrizen. Hori kanpoetaten zen, etartetik, eta, bueno, harrapotaten zen, txarrizen, ospetik eldut, eta gero eusteko. Da, kasu beterako, holan, etxeko, familiko ospakizunetan, eta holan jente gehiago edo jarriko jaiet direla, edo ospakizunen bat, edo gabonak, edo anarakoa. Inoz eta hartien ipintzen gendun. Bai, hori esateko izidez, igual hor behin gozan, ez da, jente gehiago batu ezkero. Kompletau itzen zan zelan edo alan, hor batzuekin, jabar, mai moduko bat ipintzen zan, ganetik, gota isera edo anarakuek, eta, pixka dixumulo, ez da. Eta hartien leku gehiago da.